Kaixo Lander. Kaixo. Ongi etorri, onkixin. Eskerrik asko. Podcast honetara. Zer moduz? Oso ondo, oso posik, hemen egoteagatik. Bueno, egia da, elkarrizketa pilo bat egin dizkizutela, aditua zeal. Baina zu ez? Ez, lehenengo aldia da. Baina, beti ezagutu dugu Lander sozial hori, brometan, bromazalea, komediari oso lotuta. Niri gustatuko litzaidake ea posible den, Lander, gaur, pixkat sakonagoa den elkarrizketa bat egitea. Saiatuko naz. Bai, saiatuko zea? Bai. Venga, aguazen orduan. Lehenengo galdera. Zein da egin ez dizuten galdera bat? Ez diate sekula galdetu, ea zoriontsua naizen, eta niri iruditzen zait, funtsesko galdera dela. Galderarik importanteena dela. Ea zoriontsua naizen. Ze azken finean, hemen gauz, zoriontsuak izateko. Hori da helburu bakarra bizitzan. Bueno, zoriontsua zara? Ez, no, bai, gehienetan, bai. Nik uste dut zoriontsua izateko kapasitatea auke behar dozula, eta ni badekot. Nik uste dut pertsona alaia naizela, eta ia egun gehienetan zoriontsua naiz bizirik nagolako, esnatzen naiz, eta posik nago. Munduan nagolako, eta bizirik nagolako oso konstientia naz bizitza laburra dela, beraz, asko disfrutatzen dut, osasuna dekot, izugarrezko familia sortu dut, eta izugarrezko familia dekot, lagunak, nire ametxetako ogibidea. Nire arazo guztiak ekonomikoak dira, benetan, Nik diru gehiagorekin, asko zer zoriontsuagoa izango nintzateke. Gara esatea, jendeak esango, ez, zoriontasunak ez duen baten. Nire arazo guztiak ekonomikoak dira. Baina erazoak zer esan nahi duzu? Gustatuko litzaidake, ez eukitzea ez hipotekarik, bai, ez dakit, kotxe on bat eukitzea, arazorik gabekoa. Kontu korronteaz begiratu, ez da? Ia bukaerate. Hori da. Hau erosi dezaket, hau ez. Hori da. Ez begiratzeak denbora guztian, edo hilabete guztietan, ea dirua daukadan. Hombre, gia da, iruditzen zait oso galdera interesgarria, zoriontsua zaren, baina askotan esan dezakegu egiten dela pixkat banalizatu, ez? Kalean ere topatzen norbait zer moduz ondo? Eta listo. Eta berdin zaizu gainera. Hori da, ez kontatu gehiegi. Bai. Eta askotan... Ez kontatu ezer, ez agurtu. Gero atzetik gauza gehiago daude. Zure ogibidean, entretenitzea da helburuetariko bat, ez? Artea sortzea. Baina, eta, de hecho, zu zaude oso lotuta komediara. Beti. Genero horretara. Zergatik, drama egin nahi duzu, drama egiteko prest zaude. Eta dramak egin ditut, eta tragediak egin ditut, baina antzerkian batez ere. Ni bete esaten dut, bi ibilbide desberdinak ditudala. Bata antzerkian, eta beste bat telebistan eta sineman. Ni antzerkian egin dut Shakespeare, Chekhov, tragedia griega, ez dakit, poesia, batez ere Madrilen, egin ditute lan dramatikoenak, Centro Dramático Nacionalean, Teatro Español, en Teatros del Canal, ez dakit, en el Real, en la Zarzuela, baina gero telebistan eta sineman nire ia pelikula edo telesail guztienak gehienak batez komediak dira. Edo ezagunenak komediak dira, zer egin ditut drama batzuk, baina esain ezaguna. Bueno, Patria adibidez drama da eta hor nago edo beste telesail edo pelikula batzuk. Baina... Zuk esango zenuke adibidez zuri lotzen zaizula edo Vaya Semanitari, industrian... 8 apellidos vascos, El Cover, La Pequeña Suiza, La Vida Padre, komediak dira. Aktore komiko bati, baina azkenean aktore baten gaitasuna hori da, ez da? Paper desberdinak eta egitea, ez da? Aktorea gara. Gai izatea. Aktorea gara. Duela gutxi ikusi du dokumental bat, Martin Sortena, oso interesgarria, Netflixen dago, ikusi behar dozue, eta bera galdetzen diote, zuze zara, aktore komikoa, komiko bat egiten, beste gauza egiten duena, eta bera esaten du, ni dananaz, ni aktoreanaz, ni artistanaz, ni abeslarianaz, ni idazten dut, ni zuzentzen dut, Martin Sort dinote, ni ez. Ni ere bai, baina esaten dut bere kasuan.
Eta hori denetarik egiten du, eta nik uste dut aktore dramatikoak ezin dutela ia gehiena komedia egin. Eta komiko gehienak drama egin aldute. Adibidez, Al Pacino, izugarrizko aktorea da, denok dakigu, niri pillo gustatzen zait, baina ez du sekula komedia bat egin. Baina beraz eton du, beldurra ematen dit komedia egitea. Genero guztiak egin ditu, eta komedia ez beldurra ematen diolako. Eta beraz eton du, komedia egitea zaiena da. Eske komedia egitea, farre egitea, zaiena da. Hori, orain dela gutxi, bueno, askotan entzun dut hori, komediara bideratuta edo komedia egiten duten aktorei entzun diet hori, eta pentsatzen dugu errexena dala edo errexena edo igual pixkat, hori tontakeri bada, ez? Barre egitea, eta zailena da, ez da? Hombre, infrabolaratzen da, denbora guztian. Komedia egitea oso teknikoa da, partitura bat da. Zuek egiten baduzu txiste bat, beste timing batean, ez du funtzionatzen. Eta txistea berbera da. Osea, txiste bera da, baina ez du funtzionatzen. Egiten baduzu segundo bat geroago edo segundo bat lehenago, ez du funtzionatzen. Eta horrela da, komedia matematika da. Eta komedia matematika da, osku. Bai, komedia matematika da. Eta hori alase da, eta komiko gehienak hori esango dute. Eta nik uste dut esan dudana. Drama egitea musika polit bategaz, plano polit bategaz, eta zu serio basauz lehioti begiratzen, drama da. Komedia bat egitea, edo ni horrezegatik miresan ditute ez dakit, Lina Morgan edo aktore horiek egiten dutena oso zaila san, eta Euskal Herrian izugarrizko komikoak ditugu, eta nik askotan hitz egiten dute aiegaz, ez dakit, Andoni Agirre Gómez Korta, Jon Plazaola, Itxiber Garmendia, eta ere, enkasiatuta gauz, gehienetan, kastinak egiteko, edo pelikulak egiteko, beti deitzen digute komedia egiteko, eta egu drama egin aldugu, baina ez digute deitzen drama egiteko. Gero egiten duzue, eta mundu guztiak esaten du, nintzen, unoste, kapaza zinanik. Claro, ez que ez didate deitzen hori egiteko, ni kapasa naz, baina ez didate deitzen drama egiteko. Hor dago koska. Eta niri amorroa ematen dit, adibidez, llegatzen direnean, sari denboraldietan, los Oscar, los Goya dena hori, beti saritzen da, pertsonai dramatikoen ibilbideak edo pertsonaiak, eta nire hori amorroa ematen dit, zailagoa da, nire adibidez egiten duena Jim Carrey en Ace Ventura, edo yo mismo Irene, edo La Máscara, hori bakarrik bera egin aldu. Edo Adam Sandler, edo Eddie Murphy, edo Tina Fey, edo Sandra Bullock. Egia da, edo ikusten ari da bentsat takilan eta zinema aretoetan, ez? Gero jendiak berriz nahi duna da barregin. Zen nahiko drama dugu egunean zehar gure bizitzekin, gure historioekin. Zen izan da urteko pelikula? Torrente presidente, sentitzen dut, eta lase da... Nei etzai gustatzen humore hori, baina ulertzen dut... Hori beste gauza bada, baina takilan eta jendea hitz egin du. Eta hori da jendiak eskatzen duena. Eta egon aldira dramak edo peli intimistak edo indiak, baina ere, ez dakit, niri gustatzen zait Pedro Almodóvar, baina gustatzen zait Santiago Segura, gustatzen zait Sorogoyen, gustatzen zait Amenábar, eta dena egon aldira denbora berean, ez da, dena da sinema. Ez gara, batxutan industrian oso leitistak gara. Eta komedia, dirudi komedia, ez dakit, genero txikiena dela, eta horri, ez da horrela, eta gainera kalean nabaritzen da, ze jendea joaten da... Ardi beltza, ez? Nik uste nuke zinema baina jendea joaten da ikustera, komediak, el terror, hori nahi du jendea. Eta hori se da. Baina subvencionatzen den sinema, dira drama sozialak batez ere. Ematen du gero profesionalki, hori, infravaloratuta dagoen. Bai, prestigio ematen duzu, drama bat egin duzu, ese ondo, benetazko aktore bat zara, ni benetazko aktorea naz, naiz eta komedia egin. Karo, zuki bilbide luzea duzu, Lander, eta orain gainera zuzendari bezala estrenatu zara, Laister primeran, ETV-ko primera plataforman estrenatuko den Amarekin goxo-goxo, telesaila, komedia telesaila izango da baita ere. Komedia dramatikoa. Komedia dramatikoa, bale, zehazterren. Eta beltza. Zer moduz, nola ikusi duzu zure burua zuzentzen, porque zu aurretik ere gauzak egin dituzu, baina, bueno, esan genezake igual jendearentzat hau dala lehendabiziko aldia, edo bueno, jendeak publikoak ez zuen ezagutzen zure fazeta hau, nola...
Bai, ni zuzendu ditut laburmetraiak, galak, antzeslanak, baina nire lehenen telesaia izan da, enkargu bat izan da, ekoizleen eta ETB-ren enkargu bat izan da, gidoia Aleri Albinarraterena da, es oso telesail berezia da, lo kapitulo dira, protagonista dira Itziber Garmendia, Jon Plazaola, Iñaki Astorza. Ikusiko dugu telesaila, ni jakin nahi dut, nola sentitu zaren, nola da bapatean, aktore izatetik, aktore bezala agertzen zarela baita ere telesailan, zuzentzera. Zuzendari moduan, nola ikusi duzu zure burua? Niri asko gustatzen zait, eta gainera nire ronka eta nire ametsa da, pelikula bat zuzentzea. Nire gidoi bategaz, pelikula bat zuzentzea. Badakit ze historia kontatu nahi dudan, badakit oso historia sakon bat kontatu nahi dut, historia pertsonal bat, nire familiaren historio bat kontatu nahi dut, gidoia, idazten nago, eta nik uste dute, denbora gutxi barru ez, baina urte batzuk itxoingo behar dugu, baina, nik uste dut egingo du. Ikusiko dugula, zure pelikula bat zuzenduko dudala, eta hori da nire txikitatik daukadan ametsa hori da, pelikula zuzentzea. Oraina epatzen duzula txikitatik, klaro, jende asko ez du jakengo. Ezagutzen dugulako eta elkarrizketa askotan, futbolarekiko duzun harremana. Beti galdetzen didate futbolarena. Hori da esan barrizun, Elvis duzula, dala zure guru musikala, eta horrelakoak, baina agian, igual jende asko kezaki, zinemaren saletasuna txikitatik datorkizula, nola igarotzen zenetuen zuk adibidez udak eta igandeak zure etxean. Pelikulak ikusten, beti. Joten nintzen bideoklubera eta VHS-en eta DVD-en alokatzen dituen eta ordua pasatzen dituen, nire gustatzen zitzaidan asko uda pelikulak ikusten dituelako. Etxean, ni bakarrik, gauean, eta denetarik ikusten nuen. Izugarrizko dramak, akziozkoak, beldurrezkoak, niri sinema osoa gustatzen zait. Ez bakarri genero bat, ez bakarri zuzendari bi, ez, eta gustatzen zait asko ona den sinema eta txarra den sinema. Sinema txarretik edo sinema latxetik edo pelikula, ez diren ondo joan ez diren pelikuletetatik, asko ikasten da. Beraz, denetarik ikusi behar da. Pelikula onak eta pelikula txarrak. Zeintzuk izan dira zure referenteak, adibidez? Zuzendari moduan, bai. Asko. Estatu mailan, Ales de la Iglesia, Julio Meden, David Serrano, Emilio Martínez Lázaro, eta gero niri asko gustatzen zait Catherine Bigelow. Catherine Bigelow zuzendu du le llamaban Body, edo eta beste pelikula batzuk, En Tierra Hostil, eta horrela, eta izugarrizko zuzendaria da. Eta batez ere, akzioa primeran egiten du. Niri asko gustatzen zait Catherine Bigelow. Ere Agnes Barda, Isabel Coixet, jende asko, baina bera batez ere. Aipatu zu, txikitan pelikulak ikustea eta behitxo batek kontatu. Txikitan, zuk gaitasun berezi batzen nuela, zinemara doainik juteko. Bai, txikitan eta, batez ere nera bezaroan, nik egiten dituen kritika faltsuak, El Correon, bidatzen bazen ditu kritikak, zinemazko kritikak, ematen zituzten sarrerak, doainik, zinemara doainik jateko, eta ni asteburu guztietan bidaltzen dituen kritikak, eta egon nintzen doain joaten zinemara 2 urtez. Eta pelikulak ez nituen ikusten. Osea, idazten nituen kritika, pelikulak ikusi barik. Osea, asmatu egiten zen. Asmatzen nituen, eta 2 urtez egon nintzen lagunegaz, eta izen desberdinegaz. Hori esan barrizun. DNI desberdinegaz, bidaltzen nituen, nire amarena, nire aitarena, gero nire isekorena, nire kuadrillako izenekin, eta pertsona hori joan behar zen sarrera hartzeko, eta gero nire jaten nintzen, egon nintzen, 2 urtez, hori doainik jaten zinemara. Kritika hoiengatik. Aizu, Lander, zure zinemarekiko zaletasun hori ezagutu dugu, baina jende gutxik jakingo du agian, edo elkarrizketatan ez dugu entzun, beste zaletasun batu dituzula, irakurzale amorratua zara, txikitatik izan zara, eta, filosofia, literatura, gaia horiek interesekoak direla, mundu guztiak batzen zaitu, hola pixkat,
heteroagoa den mundu batetara, gauza futbola. frivoloetara. Bai, baina, klaro. Soro naz. Baina gero zer dago hor, konta iguzu, eta gaur partekatu gurek. Ni beratxe urtegaz, Odamar Urtegaz, irakurri nituen ja La metamorfosis de Kafka, Evasión en la granja de George Orwell, 1984, baina hori, Amar Urtegaz, nire aita esaten zidan, irakurri behar dozu, baina gaztean az, irakurri, tal, eta irakurtzen nituen, eta gustoko nituen. Ez daki zer ulertu nuen garai hartan, baina bai, eta gero ere, nire ama lengua castellanako andereñoa irakasle izan da betidanik, eta nik irakurtzen nuen, 14 urtegaz, edo 15 urtegaz, Nietzsche, Euripides, Sófocles edo Eskiloren antzeslanak, eta, bueno, oso pertsona raruanaz. Bai, eta asko gustatzen zitzaidan Edipo Rey, edo Las Vacantes, edo Agamenón, edo ez dakit, edo, no se, Medea, nik hori gerrakurtzen nuen amabuz urtegaz, eta claro, urtegaz. Hori da pixkat zure alde eskutua, bai. ze normalian hori ez dugu jakin, ez da? Jende gutxik jakingo du hori. Ez dut kontatzen normalian, azken finean kultura da batentzako. Nik ez dut irakurtzen bestean aurrean esateko, nik irakurtzen dut... Jende askok egiten du. Bai. Orain itzeingo dugu posturaren inguruan. Bai, ni irakurtzen dut niretzako, ze kultura baduzu, ez zara bakarrik egongo. Claro, esan duzuna, ez da, aipatu duzun hori horren arira, postureoa, zure ogibidean, nirean ere, bueno, azkenen, esan dugun, azazuk itxura bat daukazu, edo irudi bat egin dugu Landerrotalaren inguruan, irudi bat egin duten nire inguruan, irudi bat egin dute beste hainbat gonbidatuen inguruan, mendik pasa direnak, baina nola da makizuzuk zure intrusismoa, batez ere zure ogibidean, aktoren munduan, ze gaur egun, badirudi garrantzi handiagoa edo gehiago ematen zaiola, zenbat jarraitzaile dituzun Instagramean esaterako influencerrak. Eta hori egia da, Bai, ez da? Bai, jarratzaileak begiratzen dituzte castingetan, osea, zu egiten baduzu casting bat, eta beste pertsona batek ez daki zenbat jarraitzaile baditu, pertsona hori sartuko da, zu baino lehen. Eta hori, alase da. Eta gero, esan dudana lehen, elitismo asko dau, postureo asko dau, nik gorroto ditute fotokolak, nire gustatzen zait antzestea. Leonardo DiCaprio entzun nion saldi bat, eta esaten zuen, a mí me gusta desde que dicen acción hasta que dicen corten. Nire ere, hori gustatzen zait, nire gustatzen zait antzestea, ez bestea. Gustatzen zait asko nire ofizioa, baina ez industria. Nire gustatzen zait taula gainean egotea. Nire gustatzen zait pelikula batean egotea, pertsonaiak egitea, baina ez zait gustatzen beste aldea. Izugarrizko pereza ematen dit. Adiez, gustatzen zaizu taula gainean egotea, baina idazteare bai, ez da? Asko idazten duzuzuk. Bueno, idatzi ditut biliburu. Eta antzeslan asko, galak, bai, idazten dut. Urrian estrenatuko duzun beste... Bai, Arriagan Txokian estrenatuko, astu zait, bai, estrenatuko dut antzeslan bat, Arriagan Txokian, una historia de Bilbao, deitzen da, bere oso historio, bueno, biografikoa, bai, oso historia txikia eta unkigarrian ikuste dut dela, komedia kutsu bat eredeko, baina nostalgikoa da batez ere. Oso nostalgikoa zarazu. Asko. Baina es franquista. Batzutan esaten dugu, nostálgico. Yo soy nostálgico, no, tú eres franquista. Nostálgico soy yo que me gustaba Monkey Brewster y el Club Megatrix. Tú eres franquista. Ba hori, Arriagan Txokian estrenatuko dudala antzeslan bat aktore eta dramaturgo moduan, eta Asier Ormazagaz, eta zuzenduko du Ramon Ibarra. Bilbao aipatu duzu, Bilbao zuretzako zer da? Zure bizitzako garrantzitsuna? Ia. Nire harima hor dago. Osea, oso arro zaude. Ni bihotxan daramat Bilbao, asko gustatzen zait nire iria, Orkoan az, eta Bilbokoan az, eta Oregoti asko gustatzen zait, ez dakit, nire harima edo nire bihotxean daramat nire iria, oso posik nago hor, eta ni beti Madrilen nagonean, edo kanpoan egonean, beti esaten dut, ni Bilbokoan azela, arro nagolako, eta ere Euskaldunan az, eta arro nago, baina batez ere nago arro Bilbokoa izateagaz. Bai. Baina, aipatu duzula, nire asko gustatu zait baitare elkarrizketa hau euskaraz egitea, ze normalian... Erderaz egiten ditut, bai. Bai, bueno, egia da, asko zelotuagoa zaudela, erdararen mundura, bai, lanetan, baina orain, azken aldian, euskarazko edukiak egin dituzu, ez da euskarako produkzioa. Batean egin ditut, 3 telesail, eta pelikula bat euskeraz, uste dut?
Ni bai, lau proiektu euskeraz jarraian egin ditut, eta oso posegin nau. Nik betik esaten dut, ni Euskaldun Sarra berri naizela. Bueno, esaldi hau nirea da. Bailandero eta hola. Zergatik, bai, zeni txikitatik euskeraz hitz egin dut. Zure familia euskalduna da. Euskalduna da, askoitxarra dira, beste batzuk bilbotarrak, baina bai, euskeraz egiten dute. Eta ni de ereduan ikasi dut dena, baina ni nire egunerokotasunean familiagaz edo lagunegaz erderaz egiten dut. Eta nire errua da, nire naiz errudun bakarra, nire akatsa da. Eta horregatik esaten dut, Euskaldun Sarra berri naizela. Baina gustora orduan euskaraz lan egiten. Bueno, erosoagoa nago erderaz egiten, hori normala da, nire egunerokotasunean erderaz egiten dut, baina bai, eta ni gainera euskaraz egin nahi dut lan. Ze, bueno, gure hizkuntza da, eta... Bueno, erronka polita da. Erronka polita da, bai. Eta ere, nire euskaran, zere, Bilbon oso euskara berezia dekogu, ze nahazten ditugu batuera, bizkaitzarra, eta erdera pizkatxo bat. Itxe egiten dugu Bilbon euskainoleko, bueno, hortik, ez dakit. Bueno, ni hemen aldarrikatzen dut beti euskalkiak, jaro, onkixen, da podcast honen izenbura, pentsa, desagertu zen euskalki bat, beraz, bai, ni bakoitza bere euskara hitz egin. Bai, eta Bilboko euskera, bueno, agian ez da politena, baina gurea da. Claro. Ze polita. Oskenilla horrekin, esalde horrekin ja bukatu egin. Bueno, aldez aurretik, bai, eskerrik asko, Lander, zure bihotza irekitzagatik, eta, bueno, beste Lander bat ezagutu izan dugulako podcast honetan, eta jendeak eskertzen dizut. Eta bukatzeko beti gomendio kultural bat eskatzen dugu, zin izango den zurea. Ba, John Watersen filmografia. John Watersek egiten zuen zen cine tras asmatu zuen, hori oso genero berezi bat da, bera beti filmatzen zuen Baltimoren. Stephen King bezala, Stephen King beti egiten isladetzen ditu bere historio guztiak behin da, ez dakit, adibidez, edo nik egiten ditut Bilbon, ez dut nire burua konparatuko John Watersekin edo Stephen Kingekin, baina bai, bera Baltimoren egiten ditu bere historia ia guztiak, John Waters, eta oso zine berezia da, zikina, bueno, desberdina, arriskutsua, friki, komedia kutsu hori deko, baina ez da komedia, ez pelikulasko nizkituen Divine izan zen, bueno, aitzindari bat bere garaian, motibo askorengatik, eta izugarrizko pelikulak egin zituen, Cosas de hembras, Pink Flamingos, geroz egin zituen Los asesinatos de mamá, Cecil B. Demente, niri asko gustatzen zait pelikula hori, Los sexoadictos, hori, John Waters oso zinemagile desberdina da, eta aldarrikatu egin behar da. Vale. John Waters, eta bere cine tras. Vale, cine tras hori apuntatzen dugu, zure gomendio bezala, eskerrik asko. Zuri. Eta ondo joan dadila dena. Eskerrik asko.